Erabiltzailearen aginduei jarraitzeko eta galderei erantzuteko gaitasuna duen laguntzaile prototipo bat garatu du Oraik. Llama Eus izeneko hizkuntza eredu fundazionala aurkeztu zuen Oraik euskararako duela zenbait hilabete. Eta eredu hori oinarri hartuta, ehunka ataza egiteko gai den prototipo bat garatu dugu ikasketa automatikoko teknika berritzaileenak aplikatuz. Bestelako laguntzaileen aldean, euskarara eta euskal kulturara egokitua dago, konputazionalki arina da eta alor askotan erabil daiteke. Testuetatik abiatuta galdetegiak automatikoki sortzeko gaitasuna du. Hezkuntzarako, enpresetarako eta giza baliabideen sailetarako izan daiteke baliagarri. Erabiltzaileak egiten dituen galderen erantzunak testuetatik erauzteko trebea ere bada. Hori oso garrantzitsua da bezeroarentzako arreta zerbitzuetarako edo administrazio digitalerako chatbot moduko laguntzaile virtualak sortzeko adibidez. Testu batean pertsona, gai edo erakunde batekiko adierazten den sentimendua aztertzeko gai da, eta horrek aukera ematen du marketing kanpainak edo merkatu politika eta gizarte azterketak aberasteko. Horiez gain, gure laguntzaileak badaki askoz ere ataza gehiago egiten, albiste baten gako nagusiak erauzi, gomendioak eman, testuak laburtu, itzuli, fikziozko istorioak sortu, aplikazio eremuak amaigabeak dira. Orairen laguntzaile prototipoa proba fasean dago, eta lanean jarraituko dugu eguneroko ataza orokorretan erabili ahal izateko eta aplikazio jakinetan txertatuz atazak automatizatzeko.